1805 hau 12. urriko hilian, Martin Itzeberriko altzi barrenian, atiak honituen ongi hilunian, baita ireki ere borondate honian. Istimatu ninduten konde bat bezala, silan eseri eta apaldun ezala, konformatu ziraden familian ala, nagusia eta bidok ez zinen ginala, berari sartu nion petxutik puñala. Oitikan saltatu zan, eri jo igesi, nik handik alakori ez zuen merezi. Alabak zuen nian, aita ala ikusi, apaizaren eskaka bertatik zan hasi. Aizkora triste batez, nion buru hautsi. 23 urteko neskatxa gaztia, etzen bada lastima ala tratatzia. Aizkora triste batez muinak saltatzia, ez da milagro izain ni laister galtzia. Aixa merezin nuen bertan urkatzia. Ikusi zitunian senarra eta alaba, Katalina gaxuak aiuran negarra. Ez bazuen jarri nahi bestiak bezala, diruan nun zeguan esan beriala. Ongi banekit jela dirurik etzala. Santo Kristo zurekin konfesan adian, zer obra egin nuen nik Katalunian. Leridan pasai eta urbilen herrian, bost lagun bizi ziran beren familian. Guziakin nituen gabaren erdian. Gorputzeko ikara, animako lotxa, zeren egin ditudan 14 eriotza. Aditu ezkeroztik diruaren hotxa, bidean aterata botatzeko boltsa. Aterako niola bestela bilotza. Lenguan izan du zait anaia gaztia, lastima egiten zuen nere ikustia. Aizer nola ote didan aita matristiak, nitaz eskarmentatu balitez bestiak. Ni ere izutzen hau biziak entziak. Aizer nola ote didan aita matristiak, nitaz eskarmentatu balitez bestiak. Ni ere izutzen hau biziak entziak.